Bueno, daki gugun bezala, herri galdeketa ja dago martxan, ekainan bortzan izanen da, baina gogoratu behar dugu, Nafarroako gobernuan aurkeztu genituela herritarren 900 sinadura, PESISA edo udalez gaindiko plan sektoriala gelditzeko, aintzinetez segitzeko. Zuten kasurik egin, eta orduan martxoaren 18an 900 herritarrek herri galdeketa abiatzeko eskaera egin zuten udalean. Hor ireki zen epe bat sinadura biltzeko, erroldaren 110 bildu behar zen martxapatzeko, eta maiatzak, apirilaren 23-rako manifa egunerako ja lortu genituen hiru astetan, ja lortu genituen 730 sinadura inguru. Ordu nortik eskaera batzar nagusiari egin zitzaion, batzar nagusiak onartu du eta ja badugu data, ekainak bortzan izango da. PESISA gelditu nahi dugu eta baztanen eztabaida abiatu nahi dugu zen nolako baztan nahi dugun. Ez dugu bertze inorek gure partez erabakitzea nahi, ez dugu Iruñetik olako erabakiak hartzerik nahi, baztango aferak baztanen erabaki behar direla uste dugulakotz. Orduen ekainak bortzan, herri guztietan izanen dugu honen inguruko iritzia emateko. Herri galdeketa hau loteslea den edo ez, hor dabile zalantza ez, edo kezka kaletik, loteslea ez da izango, baina ez hau, modu honetan ez bertze herri galdeketarik. Honek zer erran nahi du, legez ez daudela behartuta onartzera ateratzen den iritzia. Baina guk uste dugu demokrazia garaian baldin bagaude eta ahoa hitzortaz, demokrazia hitzaz betetzen dugu, ez? Ba, errespetatu beharko litzatekeela eta ez zaiku gogoratzen baztandarren iritzia zein den jakiteko bertze modu egokiagorik. Orduan, hoxe, guk uste dugu errespetatu beharko dela ateratzen den iritzia bai alde edo kontrakoa izatea. Orain laburbilduko dut pixka bat herritar guztiek ulertu ahal izateko zer da proiektu honekin gertatu dena, ez? Alde batetik, guk uste dugu badirela bi arazo edo bi eztabaida hemen. Alde batetik dago nola hartu den erabakia eta ze tresna erabili diren erabaki hau hartzeko, eta gero bertze bat da ja da proiektua bera alde edo kontra gaudenak zergatik gauden alde edo kontra, ez? Orduan, guk behin eta berriz erran dugu Aroztegiako proiektua proiektu urbanistikoa dela, ez dela proiektu turistikoa. Eta zergatik erraten dugu hori, ze alde batetik ez dugu gu bakarrik erraten, enpresak berak bere helburu soziala du promozio inmobiliarioa, honek erran nahi du beraien helburua enpresa bezala da sosa irabaztea etxe bizitzekin eta etxe bizitzen kudeaketakin. Orduan, ze gertatu da Aroztegiakin? Ba, Aroztegiakin gertatu da, estatu mailan hainbertze tokietan gertatu den bezala, ikusi dute hirigintzaren boomarekin edo dirua modu faltsu batean edo modu espekulatzaile batean irabazteko aukera. Zertaz erraten dugu hau, ze guk badakigu helburu turistikoa baldin bazen, Aroztegian bada baimena hotela egiteko 2003 urtetik. Eta aukera bada, hor hotela egin nahi baldin bada eta proiektu turistiko bat egin nahi baldin bada, aukera badela. Joan den legealdian ere, enpresari eskaini zitzaion hotela eta golfa egitea apartamentu turistiko batzukin, eta ezezkoa errantzuten. Ze beraiendako diru gehien irabazten dute lurren birkalifikazioarekin. Eta hemen da guk salatzen duguna eta guk ikusten duguna ez bakarrik ez dela bidezkoa, ze bertze herritarrei etzaigula aukera hau ematen, baizik eta aldi berean ez dela beharrezkoa, ez dagoela behar sozialik horretarako, baztanen badirela 800 etxe bizitza hutsa daudenak, eta Lekauzen bertan badela tokie eraikitzeko gaur egun plana dagoen bezala, bai txaletak eta bai etxe bizitza kolektiboak. Eta lurroi ez dagoela eraiki oraindik. Orduan, beharra Lekauzko herriarentzat ez da. PESISA da,
nolabait Nafarroko gobernuak erabiltzen duen tresna bat proiektu urbanistikoak edo obra handiek, herritarra unitzen dako diren obra handiek tramitatu alizateko errestasun batekin. Orduen, pasten dena da proiektu urbanistikoekin normalean herritar guztiek ganbar dute udaletxera eta udaletxearen kompetentzia da hoi tramitatzea. Pues adibidez, jendea gaten dela ekin behar duela etxean pintetu edo teiatu aldatu, pues gaten da udaletxera eta egin behar baldin badu etxe bat lurrez urbanizagarrian edo rekalifikazio bat lurrez urbanizagarrian ere udaletxetik pasten da. Eta proiektu honekin saiatu ziren 2008an ere pesisa bezala tramitatzea. Eta Nafarroko gobernuak hain zuzen ere errantzieten ezetz. Hoi etzela pesisa bezala egiteko, baizik eta udaletxetik tramitazioa, rekalifikazioa bezala. Eta horrela egin zen. Horrela egin zen eta bueno, guk hainbertze aldiz erran genuen bezala, hoi legez kontrakoa zen, eta Lekauzko herri ere kontra zagon arren, aintzinetin zuten arren, epaitegietan gelditu zen proiektu hoi. Eta ikusita hola gelditu zela proiektua, orain saiatu dire udalaren gainetik eta batzar nagusiaren gainetik proiektua berriz aurkeztia eta berriz aintzinetatratzia. Orduan, pesisak erabiltzen dire Nafarroko gobernuan adibidez, pues karretera bat iteko edo bide berde bat iteko, non udal bat baino gehiago diren afektatuek eta interes orokorra edo interes soziala baden, ez? Adibidez, pues karretera bat iten bada, pues denak ibili behar dugu eta normalean pues interes orokorra bezala ikusten da eta horregatik erabiltzen da pesisaren figura. Edo bide berdea adibidez. Bide berdea hemen eginda Lesakatik edo Endarlazatik edo Donezebera eta gero Elizondora gain dena eta hori ere pesisa bezala tramitatu da. Orduan, guk argi utzi nahi dugu, guk ez gaudela pesisen kontra ongi edo behar den bezala edo legeak onartzen duen bezala erabilita. Ez duguna onartzen da enpresa pribatu batei ematia pesisaren izendapen hori interes sozialik ez dagoenean. Hemen interesa argi eta garbi pribatu da, beraiek atrabarute sosa proiektu honekin, eta hoi zilegia izan daiteke sosa atranai izatea proiektu batekin, baino ezin dena da eman gobernu batek edo udal batek edo entitate publiko batek izango zituen eskumenak enpresa pribatu batei. Adibidez, gertatu dena da, beraiek hartu dituzte beraien belaiak direnak eta beraienak ez direnak. Hoien artean lur komunala, herri lurra. Eta proiektu hau pesisa bezala tramitatuta gero, eman zaie almena horiek espropiatzeko. Eta hori da, Lekauzen gertatzen nahi dena. Eta hortako, baditugu testigantzak gero ikusiko dituzuenak. Ni Lekauzen sortareko eskaustean. Eta, almena, pues, ni eta bezartxe aurri ditek zazpi ostean sortek. Bai. Eta orain zein nintuen austeian balin meginen, egun eta bost uste pasan. Eta bera zarrenak izen zituen egun eta bost uste. Baina gure kanpan sortu zen, baina baina berziak austeian. Ja austeian egun ustekoa gerran hiltzen. Austeian sortu zena egun ustekoa hiltzen gerran. Jose. Eta hau egun gara bizi guzien hor. Eta bizi guzien beti ungi. Bertzina, bertzinen egon da. Maizterra, baina dugu beti asestitu dugu ungi. Eta nauzio beti egon da konten gurekin. Eta gu ere bai konten egon du gara. Gero errantzuten saldu behar zutela, eta nik kontzestatu nioten azen. Bueno, pues bien, ez da nerea, sueña da. Hainan arrenera da. Baina ni ez dauket non sartu. Nire matemara eta zuen. Ez toki behar, eta zertu, bi herberian, dira kutsiko dut, zuinatzen bezala. Pues, agoade garrantzun, arrazungi. Dai, ungi respetatu duzu, arrazungi esan duzu itxe. Eta gero, inginuen eren arregelue, ben badakizu, opizue, unik erdie erosi duen. Eta erdie mantzataten. Eta gero, mantzataten, oita marre lur egize lur, gero esan nioten, eskatu nioten, ostan, bire, nire matemara eta zuen legorra. Eta baratze baten tokie, pues bi herberian dena zuen dako. Eta baratzea intokioa eskatiko zatzuet,
Claro, nolazta egiten gerda, ez da egualun ez diren. Eskatiko batzuet, un rinkon iskin betean, ez da dut eskatiko palazioen egitzineko aldean. Bueno, pues bi, ondoko alintu horri ziren, erran joten, eta errantzataten, unben, zertu zen, bueno. Ja, eta hemen erran... Oizena, hasieran saldu zuten. Hasierako, bai, bai. Yes, bueno. Betiko jabiak. Ez, bai, nauziet. Bai. Arreglatu ginen eta, klaro, niri mantzataten trozoa eta bazagon zen trozoa azpiko aldean, ez dara? Eta esan joten, klaro, ostia zaldutan eman, haber hau ez dut azpen nahi niri zaldu. Bai, bai, pues bai, ademaz, eskatzen zuen ez segure, bai, bai. Beno, ek eskatu ni patu nuen, Nik ek eskatu patu nuen. Erosi zinuen balaia. Erosi zinuen belaia. Belaia, erosi nuen. Eta erose, eta handabila belaia. Eta, klaro, ademan ikusten duen, pues, labrantzain genuen bajiman. Labrantza dauketo nio gau. Dena, katxarro guziek handaude belai hartan, semiak intzuen legorra, pixke bat, eta handaude labrantzako katxarro guziek. Eta labrantza handago. Eta, klaro, nik konbentzen dut, labrantza segitu urtzen dut, iten aluten iten dut, Nire labetan horite sortzi uste ineta uskeit egiten du. Asike nire alabak behar dat guideto. Nire alabak bizi behar du. Eta bizitzeko behar du nonbai labrantza pixke bat. Eta lurre. Eta lurroide nirea. Eta ni lurroi ez du saltzeko. Oide nirea, nik ez du saltzeko. Oi erosiot eta nik ez du saltzeko. Eta gutiago inoke bazteko. Nire nante jauz ezaren, baina omen dago proiektu ataia. Nik ez dakit zertako, ero nola, ero zer. Eta zuri ez datute abizetu deus? Nire nota abizetu. Ze zure belaia hor dago paperetan? Bai. Eta ez datute jauz erran? Jauz ere. Ez. Eta nik ez dakit nire... Ez dut zesplikatzen da, Tokiorrek zere problema dauken. Ez dut zesplikatzen. Eta zue gainera horrein ibiltzen duzue belai horiek. Bai, ibiltzen dugu, bai, eta gero lurrek ibiltzen dugu, gehiago, bez, iruingo belai bete errenta, ibiltzen dut, eta bai, iruleik bale bat dugu, berze, berizke, eta gero, arraio zen baserrie, bat dugu, gure ez dut errentatu, gure daukeu erdibena, iten dute lana, eta gara, generoen erdiek hartzen dakote. Eta badaukogu, geren labrantzerriek hartiek, eta badaukogu labrantza. Egoetan, alkortean obratitzatena usteia, eta kentuzakotan, hori dela bi ustero, ez da gero behituen bi ustero iru. Kentuzakotan, posturiko bedena. Eskatu zuen, gutzik eskin hori itxikaza. Eta guztizakotan, berze posture bat, beti. Tangin hau den, eta antzau den egualien ardiek, eta esan zidon, hazi behar dugu obra, eta obrerek ez duten ikusi, alimaleik hor, eta bihartu zuartara. Errantzion zemiei, eta zemiak antatazik, baina etxion zemiei erran barra gizun horrek, ez ziren zemiainak, ziren neriak, eta nerimanak. Igual da. Eta zuri ez datute, jauz, zu bat zimen adostue, akuerdoa, belai horiek ibiltzeko. Bai, bakarri berak bihazparte, berak esaten batzatzen da, bierrutzi. Hala gertatuen bezala, hortxen gelitu dira, dena. Dizta, horrei ez du jauzera. Horrei badugu, eta ladrantza badauket, eta segitu behar dugu, dugunekin. Prezizu, zeren bizi behar da, ladrantza ez da despresetu behar. Lurrekin behar dugu bizi, eta lurrekin jaun behar dugu. Hemen dago bakarrik lurre despreziete, eta lurrek nahi den persona despreziete. Pues, berzik ez dago, eta lurrekin jamar dugu dene. Eta niri etxeta jahatzen, eta alaba beharra niri kuidetu, zailo berzerren nire gelitzen, nire neskatik bat aduenitia. Eta inbardu lana lurroiekin. Horra, gauza honiz bada, Erteko gaur haitzen nienekin, da zenekin, baina ezin duzu erran. Hora, bada.
bakizu. Bakarri, gerri betu gule, denan ahazie. Uxe, bai, bai, bai. Gazin bidiunek ausomniz eskatzen du. Ausomniz, ausomniz eskatzen du. Unitz. Bai. Ez telakoz bidia. Ja. Hau, inoren dako. Pastutugun uste gurxetan, bertzen dako, baino bertzenia, bertzea beti respetatutugu. Beti, beti. Egun gara, respetatu. Eta atragaren egunean, nausieken, karo nausiek bediazuen dezala, atra eta separatuaren egunean, separatua da ezkarri musumanta. Musumanta. Porque, zirelako personak. Eta personamente postatu zaizkulekos. Lemiziko itxetik. Ez disgustoek, ez gauze txarrik, ez gauze, dena, dena ungi. Deniko errain dut, derretzatu gainik uste dut, amztia zalduzen nausia, ja egun uste izin du, karo, bizi omen dut, zer erran zen. Baina, oino, uste dut bizi den Donostian, dagoen bizi. Bai. Badakizun bezala, Aroztegiko proiektu hontan ba, pesis bat izendatu zuten, eta pesis horren barnean herriko hainbat pertsonen lurrak barne hartu dire, eta kasu hortan gure aitetxe zenan lurbet ere horren barnean izendatu zuten. Gauze da guri iritsi zaigu notizie lehenengoa izan dela Iruñeko notario batetik, orain dela egun batzu, bueno, hilabete batzuk ere batu gure aitetxe eta amatxei gutun bat bidali zioten deituz Iruñeko notario batera gateko, nola haien belaibet proiektuaren barnean zagon. Eta egierran aitetxe zena gaur ez dugu gurekin, baina berak grabaketa hui nahi zuen eta berak erten zuen arras mindu ezagola edozein pertsonei, baina adin hortako pertsonei olako tratu ematia Iruñeko notario batera deituz eta ez pues, zuzenean haien ganaganez eta mintzetuz. Eta aparte, pues, berak erten zuen bete gozezen garai batean, bueno, hauek Lekozko agerretxean bizi ziren eta garai batean maisterrak ziren bertan. Eta egun batez nagusiek errantzien nola etxea saltzeko intentzioa zuen eta haiek ziren lehenengoak etxe erosteko aukera zutena. Orduen haiek pues garai hartan egiarran ez zuten dirurik etxeoi bere terreno guztiekin erosteko eta amatxi anai betzuk lagundu zioten etxea erosteko diru ematen. Orduen gero amatxi josten eta bere xerriekin pues, biziaintzin eta erratzen saietu zen, eta itetxire bertzelako lan batzuk inez, diru irabazteko. Eta azkenean gogor borrokatuz eta lan inez, gara jateko familia haunitze bezala eta horrein ere, dudik ezten bezala, eta lortu zuten aintzin eta erratzea. Eta gero, pues, orain tortzea enpresari batzuk, haien negozio batzuk iteko, nola bere lur bat erabili behar duten, pues hoi ez zitzaion aitetxe bat ere logiko iruditzen, eta ez da gurire. Orden, bueno, nahiz eta bera orai hemen ez egon, gu ni badakizki zein diren zer berak pentsatzen zuena, eta gerran, ba, bera ondorengo bezala, hoi defendatzen saiatuko naiz, berak gure gatik induen guzien, pues horreten nik ere bere gatik defendatuko berak indakoa, eta ez dut hala nola utziko enpresari batzuk diru irabazteagatik eta haien planekin aintzinetitiagatik pues nahi dutena lortzen diten. Egierran orain dela urte bat edo baten bat horri zen nola pues hoi belaioi harpatzen zen bueno, proiektuko tartian zagon edo, baina etzen deus argitu eta gero hola ofizialki izen dugun notifikazio bakarra izan da gutun zertifikatu baten bidez. Data zehatz batean orain ez naiz horitzen ze data zen, baina Iruñeko notario batera gateko eta bertan azalduko zela Imarreko, baino hoi herritar batzui ez dut bidezko ikusten, hor ikusten dut hoztasune eta nik uste herritar batzuk ez duten tratu merezi. Gure izebak behiak batu, eta guk ere batugu behiak eta bertzelako aziendak, eta naiz eta belaia handi ezten edo berak badu bere funtzioa, eta guk gu nekazaritzatik bizi gara, izeba baitere, eta orden azkenean nahiz eta batzundako iziduritu erabilgarritasuna handi baduena, guretako zerbait bada, bere funtzio betetzen du,
eta nekazal etxe batean belaiak ezin bertzekoa dire eta belai horrek ere badu bere egitekoa. Nik egierran enuen horren berrik, haunitzetan entzute izu pesiz goiti, pesiz behiti, baino igual gaian jarri arte etzara kontumaten zer den hori. Orden behin, orain dela hilabete batzuk Baztango udaleko zinegotzi batekin honei buruz solasean galdi nion. Aizu, eta zer da pesize? Inbertzaldiz aitzen baitugu kanpoan pesiz goiti eta pesiz behiti, eta zalantzorrekin itzen terrenen, ba, argitu behar dut zer den pesize. Eta errantzaten, pues, badu, pesiz izendatzen dituzten lurrek, eskubidea badute lurroi espropiatzeko, eta nik erran jo, baina nola espropiatzeko, eta bai, ba, errepide bat iten duten ja nola errepide horrek harpatzen duen lurrek espropiatzen dituzten, ba, kaso honetan berdin, eta nik, opa, egierran minduzaten eta erazizaten berri horrek, ze ikusten dut errepide bat iten balimeda da denen onerako den zerbait. Osea, denek eskubide berdinek, kotxa bat izen edo kamion izen. Baina, kaso honetan ikusten dutena den, da, alde batetik lur batzuk edifikableak ez zirenak, gaur egun, olako zona aldetan pertsona batek etxe bat iteko 10.000 metro behartu, eta kasu hortan edifikablea etzena, por arte de magia, erten den bezala, edifikable inda. Erreketatik, x metro behar dire etxeak iteko. Bertako aritzek ere, babestu daude, eta ezin dire bota, eta ezin dire gauza honitzin. Eta hemen bat batean ikusten da, egun batetik bertzera gauza galdatu direla batzundako. Eta gero, nik batu lagunek etxei nahi dutenak, eta 10.000 metro ez izateatik, ez dutenak etxe egitenan. Guk era arraio zen hori dela urte batzuk, belai batean txalet bati nahi zuten batzuk, eta x metro ez zituelako, ez zuten inal izen. Horren ikusten duguna da, pues batzuntzat onura dena, beste batzuntzat ez dela. Eta gainera, enpresa pribatu bat entzat, ba, lurrak espropiatari niri duritzen zait, ba, ez dela bidezkoa gauza egitea. Orden, pues ez dakit ni saiatuko naiz, nerea defenditzen, eta klar, aitetxik indakoa, pues azkenean beria zen eta beria da. Bertzaldetik dago herri lurra. Zer egin dute pesisaren bitartez bertze guziek hemen aprobetxamentuek eskatzeko eta batzar nagusiari eskatu behar diogun bitartez, hauei egin zaiena da, herri lur hoiek pesisarekin patrimonialak izendatu eta baita ere kendu behar digute baztandar guziei herri lur hoi bertzeak aukereik ez duguleik hoi egiteko eta nolabait ikusten da nabarmen hauek preferentziazko tratu bat izaten ari direla beste herritar guztien gainetik. Eta zertako, eta beraiek aberasteko, eta errandugun bezala, modu espekulazioa erabiliz. Orduan, guk behin eta berriz erraten dugu, gu ez gaude lanpostuak sortzearen kontra, gu ez gaude enpresak beren lana egitearen kontra, baina ez duguna onartu behar da, Baztango tokiko erakunde herriko batzar, eta batzar nagusi eta udalain gainetik pastia, bakar batzuk ba, aberasteko. Orduan, bueno, hoi da gure argumentua alde batez pesisaren inguruan eta nola erabaki den. Orduan, beraiek baldin badute proiektu bat, baztandarrendako hain ona dena, eta hain onuragarria baldin bada, pues, etor daitezela udaletik, bertze herritar guztiek etortzen diren bezala, eta eskatu dezala, zatela hor baimena. Kasu honetan gertatu dela, ez urbanizagarriko 46 hektarea birkalifikatu dire, eta eman zai almena hor, 228 etxe bizitza egiteko, hemen bertze edozein baztandarrek lurrez urbanizagarrian etxe bizitza egiteko 10.000 metro karratu behar dituztenean ez. Hoi alde batetik, orduan, ez dugu ulertzen nola den posible, ba, herritarren ordezkariak eta Baztango udala eta Baztango batzar nagusiaren ordezkariak direnak onartzea Nafarroko gobernuak beren gainetik pastia proiektu hau onartzeko. Eta baztandar guztien gainetik pastia. Gero, edozein pesisa egiteko egin behar da prozesu parte hartzaile bat. Kasu honetan, normalean prozesu parte hartzaile egin behar du pesisa bultzatzen duenak. Normalean izaten da Nafarroko gobernua edo udal bat edo bi, eta kasu honetan enpresa pribatua izan denez, izan beharko zen edo Nafarroko gobernua edo enpresa bera prozesu parte hartzaile bultzatzen duena.
Bueno, hemen egin den prozesu parte hartzailea izan da lotxamangarria. Ez dira egon ez udalarekin, ez herriarekin, ez bertako eragileekin. Aukeratu dituzte beren alde dauden zea batzuk, eragile batzuk eta horrekin aurrera eraman dute proiektu hau. UPNek onartutakoa bere garaian eta geroa baik aukera izan eta gibela botatzeko eta behar den bezala prozesu parte hartzailea eta herri galdeketa egiteko aukera izanik aintzinete egin duena unekin. Orduan, bueno, alde horretatik ikusten dugu ukatu zaigula erabakitzeko eskubidea eta horretarako ikusten dugu beharrezkoa herri galdeketa hau egitea eta benetan jakitea baztandarrek zer nahi dugun eta nola nahi dugun gure lurraldea antolatu. Ikusten dugu, ezin dugula, ikusi dugula eredu honek nora eraman gaituen, ez? Horrelako rekalifikazioekin eta eraikuntzakin eraman den politikarekin azkenengo 10-15 urtetan ikusi dugu azkenean hor eman nahi zen itxura etzela erreala, ez? Hemen sinestarazi nahi ziguten, hemen denak aberastu behar ginela, denak izan behar ginela atxaleta eta BMW-a eta lana betiko. Eta gertatu dena da, boom horrekin eta planteamentu horrekin, azkenean eratu dena da irudi faltsu bat eta etorkizuna ez duena, ez? Porrot egin duen eredu bat. Orduan guk ikusten dugu, bazanerako behar dela bertze eredu bat, eta ez gaude eraikuntzaren kontra, baizik eta eraikuntza izango dela gure ekonomiaren parte bat, baina behar direla ere bertze sektoreak ere garatu eta oreka bat izan behar dela sektore guztien artean. Eta ikusten dugu horrelako proiektuekin oreka hori hausten dela. Hausten da eta gainera ikusi dugu promotore hauek berak zer egin duten bertze tokietan. Zemen haunitzek erraten dute, bueno, pues, bertako promotoreak direla eta bertzako enpresariek eta beraik nahi dutela baztan salbatu eta baztanen dako dena ona egin. Bueno, pues, guk erraten duguna da, nahi badute baztanen alde egin, pues, lemizi jakin behar dute zer nahi dugun baztandarrek, ez. Baina kasu honetan ez dute entzun nahi baztandarrok nahi duguna. Eta ikusi dugu bertze tokietan zer egin duten eta hori batzarretan esplikatuko dugu gehiago, bada kasu bat La Formenteran gertatutakoa, La Oliva udalerrian, non baita ere inplikatuak dauden promotore hauek, eta utzi dute urbanizazioak akitu gabe, udalaren kargu, azkenean, gero herritar guztiek behar dugu gure gain hartu hor sortzen diren gastuak, eta horrelako gauza gertatzen direneak, enpresa hauek egiten direna da desegin, zer dago baita ere Caixa Galizia, ikusi dugu Caixa Galiziarekin zer gertatu den. Hori izan da erreskatatutako banko bat, herritarren sosarekin erreskatatutakoa, eta nola desagertu diren pagatu behar zuten momentuan, ez? Gero egin dugu bertze elkarrizketa bat Larrabetzun eta hori ere horrere ikusiko duzue ze gertatu den, antzeko proiektu bat zen, golfa eta hotela eta kasu horretan etxe bizitza batzuk baita ere, eta promesa berdinak ziren. Lanpostuak izango zirela Larrabetzuko herritar guztien dako, eta golf eskola ere izango zutela debalde. Bueno, dena gelditu da deustan, eta hor sortu diren lanpostu bakarrak izan dire, seguridadeko bi pertsona egoten direnak hango eraikin utxoi vigilatzen. Aurkeztu pixkat zure burua, nahi dugu kontatzea bazanen hemen zer gertatu den Larrabetzun, zuk pertsonalki nola bizitu duzun eta baita ere, bueno, nola gelditu den eta ze ondorio izan diren proiektu honekin, ez. Orduan, bueno, alba duzu, pues, aurkeztu pixkat zure burua, nortzaren eta... Ni Maior Ganaz, Larrabetzuko biztanlea eta, bueno, zuekin jarri nintzen kontaktuan ikusita hemen gertatu zanarekin antze asko egozan. Eta nire kasua da, nik lan egin eban obra honetan, eta gerora konturatu nintzen, pelotazo bat izan zela. Eta niri zorretan diru pilo bat itxi hostien, eta bakarrik ibili nintzen ez,
ba, hasi nintzen ikusten zer zegoen atzetik eta konturatu nintzen txantxulioz beteriko pelotazo bat izan zela. Gerora, ba, bueno, uste danez, dan arrotu da zaziz beterik, proiektu amaituta, utzik eta... Bale, orduan, bueno, bakizu, bastaren Lekarozen egin nahi duten proiektua dela hotel bat, spa batekin eta golf zelaia, eta 228 etxe bizitza. Orduan, Baztanen behintzat saltzen digute ba, proiektu turistiko bezala, eta nolabait ba, garapena ekarriko duela, eta onurak ekarriko dituela herriaren zatikuk hori noski zalantzain hartzen dugu, eta gainera, bueno, ba, ikusita hemen zer gertatu den, ea ze antzekotasun dauden, ez? Adibidez hemen egin zen hotel bat edo hotel baten aitzakiarekin gero etxe bizitza batzuk eta bueno, nola bukatu zuen historia horrek, orain nola daude etxe bizitza horiek, saldu diren, bertako herritarrentzat izan diren, ze gertatu da horrekin? Hau printzipioz esan aparta hotel bat. Eta gerora konturatu ginen aparta hotela izan beharrean etxe bizitzak hasi zirela saltzen ilegalki. Orduan hasi ziren arazo larrienak, ze ba egozan kanpotik etorritako enpresak eta jentea ba, hemen hainbat etxe bizitza erosi zituenak. Aparta hotel bat, guztiz ilegala. Eta hemen zauden lurrak norenak ziren, beraienak ziren edo publikoak ziren, nola lortu ziren hemengo lurrak eta gero baita ere erranduzu izendatu zela plan berezia bezala edo interes foralekoa edo hori pizkata saldu ere. Hori da. Hemen bueno, tan hasiran nekazal lurrak eta zati batzuk uste dut diputazioarenak izan zirela. Eta zati horrek permuta batzuren bidez eskuratu ziren eta ba, beste batzuk suposatu dut jabei erosetakoak izango zirela. Eta golf zelaia, golfarekin zer gertatu da, ze eskola bat ere egingo zutela arrantzuten? Bai, hemen golf zelaibi dagoz, bat galdako aldera sartuta dago, zelai printzipala da, 18 zulotakoa, eta Larraitzu aldean dauz 18 bederatzi zulotako golf zelai txiki bat, golf eskola eta bueno, egin zen taberna bat sede antzera, hori guztia ba sarratuta dago. Bakarrik dago enpresa batek hartu dau era irregularrean be bai hartu dau golf zelai txikia, 9 zulotakoa eta hori martxan dago, baina hotela sarratuta dago esango ruinan ze 9 urte baino ez daukaz, 9 baino gitxi hau, 2009ko kontua da, eta, bueno, da, deporagaz zer espada egiten lurrera joa. Eta zenbat lanpostu sortu dira hemen, ze, karo, guri ere saltzen digute, ba, orain bait, hainbeste lanpostu sortuko direla, eta, bueno, holako promesak egin dira, orduan, zenbat lanpostu sortu dira hemen? Hemen, herrian bat erez. Dakigula bai promotoren enpresetan sartu ziren orduko zinegotzi batzuk lanean, baina hemen zelaian herriko inor. Orduan zinegotziak lortu zituzten lanpostuak eta beste inork ez. Eta horren inguruan ba, zergatik uste duzu lortu dituztela baimenak horrelako gauzak egiteko eta nola bideratu da hori? Hori era nahiko irregularrean. Nik badaukat barri bat ezin dut ziurtatu ezteko frogarik, baina badakit maletinak egon direla atzatik. Osa, maletinak obran ezan obran, baimenak eta obran emateko. Proiektu aurrera horateko. Orduan, bertzaldetik, bueno, hemen planteatzen dira, bueno, etxe bizitzak ez dira bukatu, hor dago nolabait ba, hormigoizko eraikin bat ez duena ez, gaur egun erabierarik, bankoarena dena, ez? Gero hemen dago golf eskola bat itxita dagona, ez duena funtzionatzen, eta badaude bi langile bankoarena delako, ez? Orain momentu honetan, eta horiek vigilante bezala. Eta gero bertzaldetik golf zelaiaren mantenimendua eta hori noren eskuetan gelditu da edo ze gertatu da hor?
Ba, Galdako partean bazkideak mantentzen dabe eta golfzai txiki honetan kudeatzen dagoen enpresak horrek mantentzen dago. Baina ez dago argi nondik hartzen da nura, badago ze asaltzen ez diran hainbat gauza. Eta adibidez, hori da urarena aipatu duzu eta ez dakizuela nondik datorren, claro. Guk ere arazori daukagu ze aurkeztu duten proiektuan hori da gure alegazioetako bat, ez duela azaltzen nondik hartu behar duten ura, ze azken finean golf zelai hauek ura honitzera erabiltzen dute. Hemen argituta dago hori, Larrabetzuko herritik hartzen dute ura edo ez dakizu nola. Nik orain ezin dut esan, baina badakite momentu baten egon zala bazkiden artean salaketa bat, ze baegoan uste dut 300.000 euroko faktura bat uretan hartzen zan ura orbean dagoen taberna batetatik, proiektu honen zati batana. Eta bazkiden artean salaketa hori gauzan esan hartzen ura leku honen. Orain ez dakit nondik hartu. Eta lehen aipatu duzu ze claro, eraikina egiterakoan eta bertako enpresak aritu zineten, ezta? Edo bai, Bizkaikoak egin bat. Bai. Eta aipatu duzu igual zehazten alduzu gehiago, osea zuri ez zuten ordaindu? Nire ordaindu ziaten zati bat, baina hasiera baten nire lotu nintzen 160.000 euroko zor bategaz. Eta besteak ere bai edo? Bai, batzuk segun ze gremio ziren, baina batzuk kantitatea handiagoakaz, beste batzuk kantitatea gutxiagoakaz, baina momentuan esan zen, egoala gremioakaz, uste dut 2.000.000 euroko zor bat. Zor bat ordaindu gabe. Orduan, hemen hasiera batean zegoen baserri zar bat, ez? Horre egin zen taberna. Eta gero beste lur guzia rustikoa edo ez urbanizagarria zen. Orduan, hor egin zen azan zen rekalifikazio bat. Eta hor eraikigarritasuna edo eraikitzen altzen portzentaia hori beste herritarrei ematen zaien berdina da edo nola gertatu zen hemen? Printzipioz hartzen dira arau subsidiarioek esaten dabena, baina gero eraikuntza egiten denean ikusten da konputatu behar ez diren hainbat metro kuadro, eurak konputatu egin zituzten erabilera bat emoteko eta beste batzu konputagarria zirenak zituzten konputatzen. Orduan hor desfaseneko handia zegoen. Eraiki al zireneko metroen artean eta benetan eraiki zireneko. Bai, azken finean bazanen gertatzen ari den gauza bera. Hau da, beste herritarrek duten araudia ez dela betetzen eta gainera esanez txosten teknikoak daudela eta bar. Hau dena onartu zen idazkaria eta arkitektuen aldeko txostenekin eta hori dena, ez? Ze claro, gero hori ere saltzen dute, txosten teknikoak badaudela eta gero topatzen gara horrelako egoerekin. Zuk hori gertatu zaizunean, ze pausu eman dituzu eta ze jarrera edo ze harrera izan duzu instituzioarekin, alkatearekin, ez dakit promotorekin, bankoekin, ze lortu duzu eta nola lortu duzu edo ze arazo izan dituzu hortan? Promotoreak lehenengo eta behin horrek beti izaten egoan, nik guztiak kobratuko nebala, baina gero heltzen ziren letran muga eguna eta inoz ez egoen dirurik. Orduan, ja ikusita nebala ezer kobratuko, hasi nintzen laguntza eskatzen, ze arazoa niretzako oso larria esan. Orduan, joan nintzen udaletxera, eta hasi nintzen galdezka, konturatu nintzen, ja registrora joan da, zelan etxe bizitzak eta saldu ziren, eta hortik hasi nintzen tiraka. Konturatu nintzen alkateak eta suposatzen dut bere partiduak manejabatzen ebala informazio bat eta esan terrenora eraten plusbaliak kalkulatzeko dokumentuak bai gainean zituen eta esan informatzen horretaz. Sekretarioak idazkariak bebai, arek beraz beti zaiatu zen nik espedientera eskua esartzerik eta nik ikusten eban ligaz batzartu nahi gura zegoenean, bertoko promotoragaz bere despatxoan sarratuten zen lasai-lasai eta luzaro goten zen berbetan beragaz. Eta zen olako harremana izan zen, adibidez promotoreak hasieran herriarekin eta nola saldu zen proiektu hau eta ze harreman izan zen herritarrekin, nola sartu zen promozio hau herrian, nola baita enpresaren jokabidea zein izan zen? Hau txoio
jolasteko, kutak gortean jolasteko askoz behin merkeak izango ziren, herrian lanpostuak sortuko ziren, eta bueno, hortik gerora nik ez dut ezagutzen golfera ikasten etorri da inor, orain ez dago, ez dago inor, zarratuta dago, dana dago sasiz beterik eta ez da bape jagoten, eta bueno, san sanetik izan danera ba, zati bat dago. Eta bai sartu ziren bertako hienekin harremanak izatera eta holako kontaktua izan zenez enpresa bai. Inguruko onerako eta izango zela erranez. Bai, bai, bai. Kartzen zituzten herrira enpresaren afinak ziren pertsonaiak. Eta bueno, herritik pasatzen ziren, bueno, erakutsiz jose gauza hona egin dugun, ikusiko duzue, lau izarretako hotel bat, bai, txoi bat izango da danuntzako. Bueno, depora gaza horrek desagertu dira. Ez dago zerrian, ja hemen ez dago ez teki inolako interesik, bankoarena da, eta eurak ba, larra eztun ez teki zer ginen. Promotorea desagertu da, enpresa ere bai, eta bai. Horrek gelditzen da fuera. Bai. Gero aipatu duzu momentu jakin batean, ez? Hau aparta hotel bat zela. Gero hasi ziren apartamentuak bezala saltzen eta bueno, gaur den egunean bueno, zenbat etxe saltu ziren, zenbat zuen salgai, zenbat saldu ziren eta non dago jendea, ez? Nik momentu batean orain ez dut oso ondo goratzen, ez dut begiratu, ez dut errepasatu guzti espedientea, baina badakit 13 saldu zirala, 13 apartamentu. Eta bueno, batzuk uste dut lortu zutela dirua berreskuratzea edo urten ziren soziedadetik, baina beste batzuk dirua esan ez eskuratuko ba, enpresako bazkide etzatzen sartu zituzten ba, eskubideakiteko apartamentuak okupatzen. Eta apartamentuak hasiera batean zenbat ziren salmentan? Berrogeita hamar ez dut gogoratzen, baina 50 uste dut. Bai. Eta orain ez dago inor, eta batzuk gainera ordain dute dirua eta ez daukate ez apartamentuei. Eta enpresa desagertu. Enpresa desagertu da, bankoak dauka, deko ikusmenez jentea dago lekua kontrolatzen inoz sartuz daiten. Barrutik antza ez dago zer, logelatan egon zan guztia desagertu da. Bakarrik ez dago aterik orain. Gure aldetik eskerrak eman. Gatik, eta baita ere hau erakusteagatik eta ikusten dute bai Euskal Herri mailan ba elkarlo lagundu behar dugula horrelako gauzak saihesteko eta hemen agian berandu izan da baina espero dezagun baztanen oraindik garaiz gaude eta horrelako ondorioak ez egotea gure baiaran. Ja sortea dago zen. Bai. Mi esker. Orduan, bueno, nik uste dut arduraz jokatu behar dugula eta herritar guztiak badugula ardura hau gelditzeko eta baztan ez dadila bihurtu ba, zementuz betetako lurraldea, baizik eta lurralde orekatu bat, non denok badugun aukera aintzinete egiteko eta denak eskubide berdinak eta ez batzuek bertzen gainetik. Gu plataformatik noski ezko bozka eskatzen dugu. Eta etxe guztietara llegatuko da holako esku horri bat, non ezko bozka eskatzen dugun, baztan bizirik nahi dugulako. Bertan historiko bat pixket afera honen inguruan azalpen txiki bat, eta bukaeran herri guztietan egin behar ditugu batzarrak, azaltzeko guzti hau, oraingoan Lekauzen suertatu delako afera hau, baina holako bertze proiektu bat baztango bertze edozein herrietan gertatzen aldelako. Orduen hemen izaintuzue, izein dire maiatzako 30-ko hastian egunero atxaldeko 7etan herriz berdinetan, orain labur errain dut, astelenean Amaiur Zigatan izen, maiatzako 31 asteartean Elizondo Berrueta eta Gartzainen, Ekainak batean asteazkena Azpilkueta Albeten eta Almando zen, Ekainak bian Hortzegune Erratzun Aizkunen eta Iruiten, eta Ekainak hiruen Hortzirela Lekauzen, Oronozen eta Arraiozen. Orduen herritar guztiek gonbidatzen ditugu batzarrauketan parte hartzera eta informazioa jasotzera bozkatzeko Ekainak bortzan.
Orduan erran bezala, batzarretan esplikatuko dugu zergatik gauden proiektuaren kontra, eta baita ere errango dugu, bueno, pues, batzuk erraten dute, zuek zaudete kontra egoteagatik, ez baditugu arrazaiak kontra egoteko, eta baitugu gauzak ere, bueno, pues, planteamentuak alde egoteko, ez? Guk ikusten dugu, herritarren hitza respetatzearen alde gaudela, demokrazia parte hartzailearen alde gaudela, herri lurran defentsaren alde gaudela, ama lurraren defentsaren alde gaudela, eta etxe bizitza eskubidearen alde gaudela. Orduan, baditugu gauza honitz baitare eta alternatibak planteatzeko, eta guk uste dugu ez gara dela deus asmatzen ari, bertze herrialdetan landa eremuak bertze modu batean garatzen direlakoz, eta guk uste dugu bastanen ere hori posible dela eta beharrezkoa dela etorkizun bat izateko. Erran ere, aurkeztu zela protokolo bat herri galdeketa egiteko, batzarrak onartu zuela, eta orduan etxe guztietara llegatuko da batzar nagusiaren eskutik sobre txiki batetan bozkatzeko edo iritzia emateko papertxoa, eta bertan bertze eskuorri bat azalduz nola eta non bozkatu behar den. Herri bakoitzan egonen da bozkatzeko tokia eta izanen da 9-tik 8-etara. Ekainaren 8-an bozkatu ez, Baztan bizirik nahi dugulako.